A ber, hemen txe, bai, N-A, venga, bani joa. Gurutze grama bat egiten nahi naiz, hemen. Eta ea zuek badakizuen. Hitzak kasekin bukatzen da, eta bat, bi, hiru. Eskaz ez. Peter Kas. Ez, Peter Kas ere ez. Mateo, Juan, Marcos eta Lucas. A ber, utziko jazue bukatzen. Interneten zabaltzeko ikusentzunezko edukia erabiltzen da. Bertan, bai. Podcast. Podcast da hitza, bai, banui joa. Vargas, Txabela Vargas. Antigas. Ez ba, podcast dala, nahikoa da. Podcast, asmatuta da kaula. Hili hartzen nahi guainde, Kauen amar. Benegas, txiki Benegas. Ez ba, podcast dala, ze izate, arragotzen, oze? Bai! Katxila. Kaixo launak, gaurko hitza podcast da, bai. Bueno, Laura, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, ongi, Ondo? bai ba. Bueno, gaur, txerria azpizuna prestatuko deu, esan dezun bezala hitza podcast da, eta zuk podcast desente, bueno, gauza asko iten dizu, eta podcastan izena sosoak beleari da, ezta? A ber, badakigu, esara sarrakala esaten dura, baina podcastak da sosoak beleari, ezta? Bai, hoxe da, erdizka geratu zitzaigun. Izena eta geratu da lehenengo zatiarekin bakarrik. Bueno, eta hor, gauza asko jorratzen dituzu, ezta? Bai, beldurren inguruan hitz egiten dago, baina beldur pixkat sakonak, eta, bueno, pixkat agian gure belaunaldiarekin lotuta. Vale, bueno, guantxe garatuko dugu guztia, ingo deuna da, azpizuna Estragonov erara, hemen osagaiak eta guantxe gaude bueltan. Bueno, lagunak eta Laura, garatuko izuet, errezeta hau nola iten dan. Solomilua Estrogonov erara. Arbi jakin ingo deu, daikon arbila eta gero arroz beresi bat. Ingo deuna da, lehendabizi azpizuna garbitu, pusketetan moztu, salteatu, bertatik atera, eta olio horretan ingo dituguna da, tipulin hauek goxatu. Ondo erregozi, eta erregozita daudenean, hemen tomate kontzentatu botako dio, geho baita ere botako deu bertara siapia, eta geho goiaraka bat piperra utzana. Goxatuko deu, eta beste aldetikan, ingo deuna da, barren gorrik salteatu, bertara bota, salda dakau hemen, aragilan salda, murrizten utziko deu erdiraino, baita ere salda hori botako dio, dena goxatzen utziko deu, eta hori dena ondo goxatuta da honian, esne gaina botako deu bertara, eta leheno geneuzkan aragi pusketake bai. Hor goxatuko deu dena, eta hori izango da gaurko errezeta, bale? Lagungarri ingo deu, hemen dakau daikon arbila, eta hemen ingo dituguna da, bolatxo batzuk atea, bolatxo horiek gurinetan salteatuko ditugu, gurinetan salteatuta daudenean, bertara estilla eta soja botako deu, salda pixkate bai, eta goxatzen, karamelizatzen utziko ditugu hor. Eta hori, plateran lagungarri jarriko deu. Eta esan dizuten bezala arroz berezi bat ingo deure bai, ez dakala misterio gehiagikan, ingo deu arroza egozi txurillan, egozita da honian ingo deuna da gero gurinetan salteatu, limoi pixkatekin eta frutu lehorrekin. Jarriko deu arroza, daikon arbila, salteatuta, karamelizatuta, eta solomilua onduan. Ados? Ados, Bueno, vale. bertxua bota eta guen lanian jarri bergea, Vale, azteko eta behin, nik aragila garbitu eta salteatu ingoet. vale. Eta zu bestalde, A ber, a ber, zerrekin jarriko dizut. zaila ez, mesedez. Zaila, a ber, barrengorri hauek adibidez garbitzen, Vale, no, garbitzen uretan ez. garbituta daude. Vale, Txukuntzen, alegia. Txortenak enduko jau pixkat horrela, vale, eta gero laukitan ingo dugu. Adibidez, erditi moztu, vale, erdi hau berriro erditi mozten dezu, emate jozu hemen mosketa bat, vale. eta hola, laukitxuak ite dituzu. Adibidez, bale? Vale. Hauek, hemen bota, gio botako dugu organikoa horazten. Vale, Vale? oso ondo, ba, saiatuko naiz, bale. Oso Oso ondo. txarra naiz, ja, esaten Oso dizun. txarra, a ber, hoi ikusiko dugu. Ez Vale. aurreatu gauza txarrak. Vale, vale. Bueno, esan dakoa, nik hemen aragia saltatzen hasiko naiz.
Eta gero, beste gauza bat, murtziarrazea. Bai. Eta ze ondo mintzatzen zu euskera, zenbat demora, hemen murtziarra eta 2 urtekin etorri zinean, ose? Ez, batez, a ber, 24 urtekin usteet, edo 25 urtekin 2018an etorren nintzen. Patxiz, lama, orduan kalkulo kateatzen, 30 hola azkazu? Bai, beteko dituta urte, hori da beste gai bat, Eta hain denbora gutxian nola ikasi zuen ondo euskara zitzeiten? Ba, iritsi bezain Lester, aparte taberna batean lan egiten nula, eta bertan, pues, zenbakiak, ardoak, kafeak eta olakorik ikasi nula. Bai. Iritsi baldin nintzen ekaina batean, iraian izerman nun euskaltegian, eta bertara jun nintzen, eta bertan hasi ibilbide politau. Ona, eta euskaltegira jutia ordu, taberna baten asko laguntzeu lanak itia, ezta? Bai. Eta nungo zerritan aizinean taberna lanian? Ba, bitu, ni antxon bizi naiz, antxotarra naiz. Vale, Pasaia antzon orduan. Hori da, baina taberna hemen Donostin dago. Bai, grosen. Ona. Eta, orduan zezan zenun, euskeraz bai baina izen duen ikasi, eta apuntatu zinen euskaltegira, Bai, hori da. Ona iritsi baina lehen nik argi neukan euskara beharko nula, modu batean edo bestean, beraz, etorri nintzen erabaki horrekin hartuta. Kontua da, udaran ez dituztela lehenengo saio horiek ematen, edo bere garaian behintzat ez zituzten ematen, orduan, pues udara pasanun lanean, eta gero klasera jun nintzen, eta ni beti esaten dut, ona etorri nintzen karrera bukatu nunean, eta beti esaten dut nire masterra, nolabait esateko, izan dela euskara ikastea. Ona, ikasia eta ze ondo mintzatzen zuen, ez da kasu, ez da kanpotarren asentik, handa ezer, ez da? Bueno, gero aditzekin jartzen bali magara zorrotza, pues agian... Hori nire naztutzen, naiz guen digan, noiz behinka. Bai, baina nik uste lagundu nindula, lagun guztiek lagundu ninduten honetan, ez? Azkenean nik eskatzen nien euskaraz aritzea, ez mostea euren ohiturak, euren hizkuntza ohiturak, eta gero, pues, adibidez, bilerak egiteko, edo lako lekuetan egoteko, betean izan dut xuxurlari mouko bat, nirekin laguntzen, eta, pues, egia san, horri esker. Bikotiare bai eukiezu, bikotia orduan? Garaian, bai. Horre laguntze bai, pixkat bat, bai. Baina hori, xuxurlarien figura baitare balorean jartzen dez, bilera potol batean, egotean norbait zu laguntzen, importanta da ere, bai. Ona. Bai, Baikiarri ondo itzaitezu, zorionak, eta zenbat denboan ikasi zenun, uste baino azkarro, mundu guztia esateu ia ezin eskoa dela euskara ikastia, baina zuk ezin dezu hori esan, ez da? Ez, a ber, kontua da, ni hasi nintzen eta hasi bezain Lester, badirudi ongi egin nula edo ongi hartu nula, eta urte horretan bertan mailatik pasa ninduten, eta gero, B-bira pasan nintzen, oso teknikoa da, baina, oso askarrik hasi nun, egia da. Horrek esan nahi du... Ordu asko sartu dituzu? Evidentemente. Hor dago trukoa, ez? Jendeak esaten du ez. Biziletan ondo ikasi, bizileta eman gabe, zaila izatea. Hori da, jendeak esaten du ez, baina hori da... Belarri hona dakazulako, fijo ingelesa ongi hitz egiten dezula, nire ingelesa astu zait. Osa, ez du ezerik... Nire ustez ez dakala ezerik usirik. Gogoa, denbora, eta... Buru gorra izan behar da pixka, eta gogo euki ez da ikasteko. Hori da. Gero, bai, esaten denean euskara zaila dela, ez batre gustatzen aurriritzi hori botatzen denean, ze uste ni oraintxe bertan Alemaniara juten baldin manaiz, edo inkluso Frantziara juten baldin manaiz, mai berdina izango nuke hizkuntzarekiko, ez? Eta denok oso ohituta gaude, norbait izatea agertu olako hizkuntza bat ikasi duena. Baina zu letretan hona izango zinen matematika baino, igual ez da? Bezakin, ni beti bili naiz pixkat mugan, rollo ez errepikatzeko. Ni adibidez letretan enaiz bat hona izan, da horren hizkuntzak, oso ondo ematez aizki, baina itzeitia, idaztia eta ulertzia beste gauza bada. Hori da trukoa, nik hitz egiten hasi nintzen askoz lehenago idazten baino, de hecho, idaztea gaur egun oraindikan, kostatzen zaizu. Kostatu baina, nago oso seguru idazten detenarekin, eta 1000 aldiz errebisatzen dut, eta, azkenean korreo bat bidali behar dezunean, ezin dezu bidali
edo zein korreo. Lasa ibili, aizea jartzen da jarriko zea eta. Bai. Ondo. Bueno, eta etorri zinen nolatan? Osea, nolatan etorri zinen Euskal Herrira? Bai, pues a ver, ni ikasi nun Burgosen. Eta Bai. hori Murtziatikan ja nahiko urrun dago. Baina esan nun, ui, hau oso gertu dago oraindik jun naiteke iparralderara. Eta hemen bukatu nintzen. Osea, bukatu nun karrera, azkenean esan dizudana, eneukan pentsauta masterrik egitea, eta ona etorri nintzen. Ondo. Beste gabe. Bueno, eta hortinganka salto ingo dugu podcasta. Zozoak beleari podcastakin etorri zea, baino lehenotik beste batekin hasi zinean bai, ez da? Bai, hori da, lehen izan nun beste podcast bat, deitzen dana vertikala. Vertikala? Bai, vertikala berekin. Eta hori sortatu zan pixkat baitare, nik behar nolako hitz egitea. Eta, pues, lehen esan dugu, ez? Hasi nintzala hitz egiten idazten baina askoz lehenago. Orduan, nik uste nun gauza pila nitula nik esateko, eta enneukanez forori, pues esan nun nik sortuko den foroa lagun batekin. Eta lagun batekin hasi ginen podcast horrekin. Eta zertaz joan vertikala izeneko podcast hori? Gustatuko litzaeke erantzutea, baina oraindik ezaki zertan zijoan, gauza pila hitz egiten genuen. Mingaina eman da eman, hori bai. Mila hau hitz egiten genuen, feminismoa beti egon da erdigunean, gorputzez normatiboak egon dira beti erdigunean, eta gero tarteka gonbidatu batzu zetozten, baina beste gabe, beste gabe ezagu gai konkreturik. Eta zenbat iraunzun horrek, edo zergatikan gelditu zen bertan bera, ja zozoak beleari etorri zen eta horrekin hasi sinatelako, edo zergatikan? Ez, iraunduzun bide moraldi iru, zero hartzen baldin maegu, eta bukatu zen, bukatu gartzelako, batzutan gauza bukatzen dira iristen delako Bere unea. Hori da. Eta guain zozoak beleari guztiz aldatu da, oso desberdina da, o antzeko zerbait topatuko dugu bertan? Bueno, ez pentsa dinamika asko aldatu du nik ere, Osea, bai erabaki genuen gai zentral bat izatea, hau da, beldurra izatea gure gai nagusia, baina pixkat nahi degunaren inguruan, hori bai, gonbidatu batekin beti. Tarteka gongera bakarri, baina gonbidatu batekin. Orduan, gonbidatu horrek ezaki ze gaiaren inguruan hitz egingo duen, eta bertan enteratzen da. Eta, klaro, hori divertigarria da, baina nik ulertzen dut batean susto hartzea, ez? Zu iristen zea podcast batera, eta derrepente hitz egin behar dezu sexuari beldurra. Karo. Egiten dizute enzerrona potolo bat. Zer Danel eta biok badakigu zertara guazen, baina gonbidatua ez. Arriskutsua da podcast horren gonbidatua izatea, ez da? Bai, agian pentsatu behar da bi aldizu, horretik. Vale. Eta hor Danelekin zaude, ez da? Bai, hori da. Eta bakoitzak zeraka, batek bildurra eta bestiak ezustiak sartitu, o nola kudeatzen duzu hori? Bueno, batzutan, saiatzen gera bat izatea bestearen oreka. Baina beste batzutan ez da ongi ateratzen. Eta gero beste batzutan ezakik ongi moztu deten, Ezin hobe. Pues bitu, zein ongi. Ezin hobe. Hemendikan, sukaldari. Hori da, oso ondo indezu egia. Bai. Hori da, eta batzutan gertatzen zaiguna da, gubion artean hasten garela hitz egiten, eta batzutan gonbidatuek, agian ez dute hitz egin gehiegi. Orduan, saiatzen gera, oreka hori egoten, baina, Danelek bai jartzen nagoela lekuan, hau da, Laura, dago gonbidatu bat, utxiko diogu hitz egiten. Zu isildu pixka. Hori da. Dakazuna esateko ez da importantea. Eta bertan, eman ez perretxiko lau vuelta hola, makillo horrekin. Horrexekin bai. Eta ze gonbidatu euki dituzue bertan? Egon da, Ainhoa Vitoria, adibidez, egon da Jofe, abeslaria, nahiko perfil ezberdinak. Abeslariak, aktoreak ere egon dira. Eta zein da hola bildur bereziena jorratu dezuena, sexuena komentatu dezu, baino egongo ia bereziagoak ebai, o desberdinak edo... Nik uste politena aterazana izan zen lehenengoa, Ainhoa Vitoriakin egin genuna, eriotzaren inguruan aritu ginen hitz egiten, eta... hor barruan sartzen zen suizidioa, eta ze beldur mota dio eriotzari ez, ea gu hiltzea edo gure inguruko norbait hiltzea, orduan,
hori nahiko politatera zan egia zan. Eta podcast hauek terapeutikoak dira aldi berian, ezta? Nik usten dut, jende asko ikertatzen zaizkigun gauzak eta askotan ez ditugunak nahi jorratu, ezta? Hori da, eta gainera zoaz, gezur bate bueltan, plan, jakin gabe zertara zoaz. Baina bai, egia zan, eske hitz egitea terapeutikoa da. Nik uste psikologoek hori oso ondo dakite. Piskat, atea barruan dakauna, ezta? Bai, bada nire terapia bat ere bai. Bai, hoietako bat. Una. Bai, ba. Bueno, launak hemen itzein da itzein, eta lehendabiziko urratzak eman ditugu, Barren gorrik ja listo dago geho saltxara botatzeko. Hemen aragilare markatu deu. Eta tipulina goxatzen jarri deu. Ungo gea irubide jatetxea. Eta hueltan jarraituko dugu gure errezetakin. Eta Laura nondik noakoak jakiten. Guantxe gaude hueltan. Kaixo Joseba, Andoni Markinez naiz, altsasun gaude eta irubide jatetxea aurkeztuko dizuet. Irubide altsasun dago, Aralar eta Urbasa mendietatik bertu, hemen daramagu familia 25 urte, gurasoekin hasi nintzan, eta azkenengo 22 urtetan ni bakarrik gelditu naiz, jatetxe eramaten, baita hotela gea, 10 logela ditugu, eta jende asko etortzen dana, bizikletan ibiltzera, senderismo pixkat egitera, mendizale asko ere etortzen dira asteburutan, eta batez ere gu eguneroko menuan ibiltzen gara astean zehar, eta asteburutan menu bereziak. Eta gure menuan eta asteburuko menuetan parrilla jartzen dugu. Gaur adibidez, lubina eta churrasco aprobatu dezakezute. Asteburutan txuleta aukitzen dugu. Eta beste hainbat gauza. Gure jendea denetarik etortzen da. Jende gaztea, jende heldua, langileak, herrietako jendia, denetarik. Irubide jatetxea ezagutu duzue, eta orain goaz sukaldera rezeta bat prestatzera, bale? Ja hemen egonda, sukaldean, bai? Hasiko gara txarri belarriren rezetakin. Erretzen dugu pixkat ileak, eta segituan poltzan jartzen dugu, gatxatu, eta pizten dugu, bazioan. Errezeta hau, lagun batek erakutsi zian duela denbora asko, eta egin deguna da, gaurko labeekin eta gujungara jokatzen gure puntua bilatu arte. Horren ondorioz, 12 orduz, temperatura basuan, izaten dugu 84 gradotan, platerra hau egunero daukagu, 8:00-tik 3:00 egunero daukagu platerra, etorri nahi duenen entzako. Temperatura basuan 12 ordu egonez eta gero, atera dugu, belarria, ostu egin dugu, eta egingo duguna da orain zatitu. Eta zuzenean plantxara botatzen dugu, olio pizkatatik. Geroz eta jende gazteagoa sartzen ari da, belarria jatera, baina argi dagoena da, jende heldua beti gustoko duena da olako gauza, belarriak, aioak, hankak, guk eguneroko martxan egiten duguna da goizetatik pintxo mordoa, barran, gero razinoak eta maiketakoak. Eta gero menua, eguneroko menua. Ordu batetatik, 3:00 eguneroko menua. Etxeko zukaldaritza egiten dugu. Betiko gauzak, gauza errezak, eta gertuko produktuak hartzen ditugunak, hoiekin lan egiten dugu. Gertuko produktuekin eta gertuko jendeakin. Gatza eta pimentoi pizkatatera jartzen diogu. Horrela amaitzen dugu gaurko platerrakin. Bueno, Joseba eta ikusle hoi, hemen badakizute nola prestatzen dugun ja gure belarria, eta gonbidatuta zaudete, irubide jatetzera, nahi dezutenean. Aio!
Hau pandoni eta gora betiko jan oiek. Ai ama, ze gauza ona prestatu zuen belarri hori, ai ama. Etxe nindakua, goxo-goxua, piperra utza. Bai. Eta gauza gutxi gehiago behar du horrek, gatza potolo pixat, eta goxatu. Mila esker da, gurean jarraituko deu. Hemen txedakauna da, behitu, tipulina ja goxatzen hasi zaigu, kolore harra daka, vale? Inberdeuna da, arroz alde batetik martxan jarri behar dut, bestetik salda murrizten jarriko geho murrizutan nahi hotelako bota, eta zuk adibidez, daikon arbi honei atako izkiozu, bueno, alko genuen laukitxotan, ninola, baina pixka gora etorriko geha, eta gero pusketa hori aprotxatuko dugu puren bat iteko gola, eta ingo deuna da, borobiltxoa gatea, bale? Lehendabiziko zuna da, zuritu, Vale. baitu, katxarra hondi hau, ibili berren oso zoikan, erditik amostuko deu, hemen utziko deu, zuritzen dezu, Vale. eta behin zurituta da honean, behitu, hau laiten da, barruaino sartzezu, tak, eta barruan da honean, bira bat emate jozu. Vale. Eta hola bolatxo kateatzituko, bale? Vale, saiatuko naiz. Saiatu. Asko puskatzen da, bageo pure gehiago ukiko dugu, ez da zer gertatzen, bale? Vale, lehen aldi ikusten dutena, hau, bale? Da, japonesa da. Bitu, agian horregatik izango da, bai. Bai, egia zan, geho eta gehiago ibiltzea hemen, ez da oso oikua, baino gaur egun ja ikusten dira, merkatutan da dana, Batzu normalen txiki gagoak izaten dira, hemen ekarri digue bat, harra dana egia zan, Bai, neko handia da, bai. Pieza harra. Bueno, ingo deuna da, esan dakoa, ni bika zulateko ditut, baten salda murrizten jarrikoet, hemen txea adibidez, eta beste hontan, arroza. Bueno, igual hontan txikillo dala arroza jarrikoet. Bueno, hemen murriztu, eta hemen arroza. Venga, bago batxirrik txarraka. Bueno, kontatu nola, gonbidatuan enteitzen diozuen, esan dezu gainea, esatezula, gero be kontatzezuela, baina gero nola ateatzen diozue etekina gonbidatua, nola jartzen dezue hola... Ez daki kamara daudela, ez daki mikrofonok daudela? Bai, a ber, batzutan oso erraza da, eta beste batzutan egia san, pixkan mantzurra garela, eta jartzen ditugu gai zail batzuk, guk onartzen dugu hori. Baina, nik uste, eta azkenean ikusten dituzunean bi pertsona hitz egiten, ratu guztia, agian lotxa ematen dizu ezer ez esatea, ezer ez aportatzea. Baita ere, depende segaiakin nik nabaritu dut, dagola pixkat beldurra, erantzuteari beldurra ere bai. Bazpare polemikaren bat pizten da, gaizki adierazten deten nire burua, olakorin nik uste dut ikusi ditugula baita ere. Orduan, bueno, nola egiten dugu, pues lehen esan deten moduan, nanen eta biok ongi moldatzen geha, eta pixkat bakoitzare bere lekua ematen, bai. Nola, baina nola ematen zu bere leku, gonbidatua sartu, eta gia, azte zeate, behik ez daki beldurretaz itengo duela? Hori da, ezakite. Baina ja rapatzen jungo, hasierakotan igual, ez? Baina ja jendiak erdi ezagutzen di joanian, ja zailago izango, ez? Karo, baina adibidez, lehen hitz egin dugu eriotzaren inguruan, eta edo nor ez dago prest hitz egiteko eriotzaren inguruan, edo mundu guztiak ez du pentsatu horren inguruan. Badaki eriotza hor dagola, baina gian ezaka hausnarketa sakon bat. Orduan, guzaiatzen gea, gure tesia edo gure lehenengo pentsamenduak mai gaineratzen, eta gero, gian gonbidatu edo bat egiten duzuk esan dezunarekin, edo pues horrek laguntzen dio hausnarketa bat egiteko zuzenean, eta botatzeko bertan. Eta zerrekin geditzen dira txundituena? Ose, gero gainak gora etortzen dira, o nola izatea historia? Bai, batzutan bai. Batzutan, bai. Eta zaila da, porque gea, lanen eta biok oso intensoa gea, orduan ja, konbidatua intentsoa jartzen baldimara, grabaketan bukatzen ditugu ja, goian, oiuka, bueno, emoziorekin. Ja, zer moduz pilota hauek? Oso ondo aizea, oso ondo. Eskerrak etzen egila zukaldian, labanakin ondo, sakabolasakin ondo. Batxiera artistiko inun, ezakitorre balio duen. Bueno, eta improvisazio asko dago, gidoi badao, nola kudeatzen dezue? Niri asko gustatzen zait blues musika, orduan improvisazioa da nire zer ikusiaka blues musika korrekin? Improvisazio askorekin egiten darako, ez? Zu bakizu base batzuk, konpas batzuk, ritmo batzuk eta eskala batzuk, eta zoaz, eta horrekin aurrera zoaz. Pizkat gu horrekin. Bai egia da, egiten degula gidoi moduko bat, edo zer ez degun
astea, daude gauza batzuk esan nahi ditugunak bai ala bai, orduan hori apuntatzen ditugu guri ez hasteko, eta saiatzen gea begiratzen, edo bilatzen momentua hori botatzeko. Beraz, Beti bilatzen dezuen momentua, ez da? Hori da gure gidoia, nola baita esateko. Ona. Bai. Eta gidoian, berez, ja, beldurroien galderak egongo dira, ez da? Gidoia ez dezue pasatzen gonbidatu, orduan, zuentzako bakarri da. Hori da. Eta batzutan inkluso niretzako bakarrik. Bai, Orduan, pues... Dandelek ere ez daki? Batzutan ez, porque berak konfiantza asko daka bere buruarekin. Orduan, bai, hoxe egiten dugu. Eta, ez egiten dezue, zuen beldurrain buru, zuen beldurrak argitaratzeko dira eta zuek ere bai terapia gisa erabiltzeko? Edo gonbidatua jarrapatzea jote zeate? Nik uste dela pixka bat zutabion artean orain inork ez gaitu lentzute, gure terapia doa inik egiteko. Vale. Egia da, irekitzea, ni batzutan ateratzen naiz estudiotikan eta esaten dut, joder, Laura, tio. Kontatu dituzu gauza batzuk, agian ez zenitun kontatu behar, ez? Azkenean hau... Ja, laguna ireztiozuna kontatzen, da... Eta gero, venga, gora etortez jatea. Bai, baina beste batzutan ateratzen naiz oso lasai, en plan, buah, ze gustora geratu naizen gaur, gai honekin, edo... Bai, adibidez, behin egin genuen saio bat bakarkadeari beldurra, ez? Horren inguruan kadeari. Zakitongi esan deten. Bakardadeari. Bai, hori. Ikusten, hitz batzuk oraindik asmatzen ditut. Ulertu indizut ez da gutxi, Hori da importantena, Ni inglesez ulertzea hitzaite batutan da, inorrek ez ditu ulertzen. Ni bakarrik ulertzen nahi. Hori da baitare, ez, jendeak ulertzea. Bueno, horren inguruan hitz egin genuen, ez, beldurra ditun, bakarri geratzeari, edo garaitxarrak pasatzea zu bakarri, edo sentitzea lagunak dituzunik, edo olakorik, eta baitare, saio horretatik aterazan hausnarketa bat bion aldetik, zala, agian bikotekidearekin bizitzea dala, sentimendu bat baina gehiago, inposaketa bat, bai ala bai bikote baldin badakazu, bikotearekin bizi bat zarela, eta bat. Gero horrekin lotuta baitare dago, depende ze egoera ekonomiko dakazun, partegatzea pisua, hobeto, da modu bakarra zure gurasoen etxetik ateratzeko. Horren inguruan aritu ginen eta egia esan oso politatera zala eta terapia modukoa, baina baitare gure hausnarketa horiek barruan ditugunak mai gaineratzeko balio izan zuen ere bai. Ondo. Eta zen bazo, asko indituzu ea? Bai, ezakit, agian 16, edo 17, bai, hori, 16, eta gero baitare zuzeneko 2, eta horietako bat intxaurrondon egin genuen, zuzeneko bat. Vale, eta zuzenekoan hori indezue, osea, holtzan baten gainean da aurrian ikusleekin? Bai, hori da. Eta gainera, pixkat, a la piscina, uretara. Gaia zan intersekzionalitatea, eta hori, gure bizipenatikan hitz egitea, eta baitare, beldurra horri heltzeko, eta egia zan, uste baina asko zobetatera zan. Holtza gainean. Beldurra eta orduritasuna tita batean kendu zitzaidan. Guain gehiago gustatzen zaizu ja jendean aurrian itia itxilan baino, edo bere xarmaka batek eta bestia? Eske ikaragarri eruditzen zait, porque ni nahiko pertsona lotxatia naiz, eta gero ezakit nun geratzen zaidan lotxa. Hori bai. Plasandria, zango zea plasandria, eta gora etortzea hor, da venga. Hori bai, pote batean baldimanago, eta baldima honor baitez duten asagutzen, ja, azten naiz, ama, ze lotxa, nola jarriko naizen, nola dango deten, baina... Zupetzau podcast batien zaudela, eta gora etorri, eta... Ja, baina orduan denak aparetzen dut, orduan ezin da, oreka bat bilatu behar da, bai. Onda. Bueno, hemen txeba goaz, ikusi zuen, solomilua, martxan da gaula ja, hau ja, goxatzen deunian, murrizten da nian, ingo deuna da esne gainagota, eta hau listo dakau, geho dastatuko deu, eta gatzan puntua jarriko jo. Eta hemen bai, gurin ikusi zuen bezala, mordoba gota detela, ez da kuidoikan, hor ingo deuna guain, hemen, abi haue goxatu. Beharko dituzu gehiago? Beste pare bat lortzen behituzu ondo. Bai. Ingo deuna da, bitu nahi energia pixe gehiago mango jot. Hau deuna da, arroza betiten dut, Bost azkarrian, guain, jetxin diot pixkat,
beste 5 minutu, beste 5 askar, eta gero, reposuakin, listo ukiko dugu. Ai, ama. Vale, oso ondo. Barkatu. Ba, eta Beste gero bat. ikusten dezuen, a ber, etxian arbi balin bakazue, eta gero puriaiteko aukera ez bakazue, laukilakin, laukitan jarri, eta ere bai ondo geratuko. Baina, bueno, guk nola hemen sukalden beti daka, gero krema batin behar dugu, gero pure batin behar dugu, gero hau jartzezu patata batekin da biasen horiekin egosteko, eta fallare bakazu. Osea, Vale, que oso ondo. Beste bat? Azaki... Lortu mazu ondo. Vale. Lortu mazu ondo. Ez bada guztiz borobilare, baleko izangoa. Vale. Eta hemen ingo deuna da, guain, urinetan ondo goxatu, pixkat, kosinatu, eta gero bai estilla, soja, salda, eta ja karamelizatzen utziko ditugu. Eta zein ingo dugu guain, beste reportai bat ikustea jungo gea, Ados? Josetxoren gana jungo gea, Altzibar baserrira, eta gauze eakutziko dugu, daikon arbila. Ikusiko zu, bertan ekoste ditu, eta aukera dakau oso onak erosteko behai. Freskoak eta ekologikoak. Goazen ikastea. Kaixo, Josetxo mendia naiz, eta hemen gaude Altzibar baserrin, gue zehamako baserrin, eta gaurkoretan, Joseba, zer erakutsiko ditugu. Daiko larbien nola aite dan, da ahi buruzaituko gira pixkaten. Hau ez da hemen bertako barazki bat berez, japoniarra da, jatorriz, eta Asia mailan pilo bat jaten da. Hemen ikuste zuen nolakoa dan, txuriska da, guain lokatza baino ez dauke, baina txurie, hau asko zatzea hundigoa hil laike, dena den txiki izanik ere desente fine da. Eta dana aprobetxatzen zaio, bai ostotik hasi, eta hau izango litzake azken batez, galeagokin eta oituta garen greloa, horren atzea jan litekena, eta txustarra behare, jalaike, era askota jalaike. Bata gordinik, xafla txiki-txikitan egin da eta entxaladaten eta jateko oso aproposa da. Eta guk etxene asko ibiltzen dugu, patata funtzioa egingo lukena, adibidez, lenteja batzukin jarrita, baita prehituta ere, patata prehitu balieke bezala, umei erakusteko jaten modu erresi bat izan laike. Ez dakit min puntu txiki bat bado, baina ez on beste ere. Eta erremolatxan testurea hartuko niokeniko ni. Baina, ni baino jaiogo diena badare, horta zaitzeko. Goxoa izaten da, ez dakit. Eta zaporea pixka kanbiatzea. Ze hemen egie da asko kostan zaigula gauza berrita ohitzea. Baina ja urte batzu badi, hemen baserren aitzagian honekin, 7 urte edo peria eramate detena, eta pixkanaka egia horta jartzen. Hau neguko eta udazkeneko landare bat deu, eta bere aldaketa hasten gea, urri haseran, iraile bukaeran, aurreneko txandea sartzen dugu. Eta geho ja, hemen ikusten da izaten hau, bigarren txandea izango nintzakena, hoi azaro haseran sartzen dugu. Geroztik ez dugu gehiago ereiten, ze lorea etortzen da. Eta lorea etortzen danen, erdiko txustar bat itezaio, eta hoi ja dagoeneko ez da jangarri, o ez da goxoa, benipen. Eta esan beharren da, naizta japoniarra izan landarea, bertako batzata oso ondo egokitzean landare bada, oso ondo eusten dio, bai klimatologia, jaik eta itzotza hundik eta jotzez baldin bado behintzat, oso ondo, eta ere uste dio, kanpon oso ondo uste dio landarea da. Aurtengo negu eta udazkena, ikararri euritxu ediho, lurre sopa inda daukeu, eta alere kontua ez ziaten ez, landarea primeran datorre. Oso gorra da eta hoi eskertzekoa da. Hau kaltzio pilo bat landarea da, hainbat vitamina ditu, eta hoietan bereziki vitaminare ugari edo. Eta negun bakiu katarrokin eta nola ibiltzeian, eta mukik entzeko ere oso baliagarria da, eta horretaz gaine diuritiko bezala oso da funtzionatzen landarea da. Hauek guain biltzen nahian arbi hau, larun bat ontan bi azoka eta eramango dugu, bata Zumarrako azoka eta bestea Beasaingo azokara. Eta horretaz gain, gue kontsumo taldeko launeie arbie jarriko diu datorren astea jore goxagarri izatea lago, eta horiek zehaman eta ordizik jango ituzte. Han bai dauzko kontsumo talde. Joseba, agur esatea baino etzaku behatzen, da bakik hemen Altzibar baserrin beti nahiek enen hartuko zaitu, baino bero izan da. Haupa, Josetxo, gora ire baratza, eta nola ez ire barazkiak eta idakaken izkiera politori eta irintzuti eske marabila. Asko gustatzen zaigu, eta urrenare beste barazkin batekin etorri hai, eta hemen goxatzen jarraituko jau. Mila esker eta urren arte.
Bueno, hemen guriak jarraituko du. Beitu hemen, itxura hartzen nahi dan azpizuna, Egia esan bai, Buah, earra izan, moin zua jetxiko jot, lasai bertan juteko, vale? Eta hemen bai betu zu basuan jarraitu, zeatikan, morin ditogia izian jartzen, eta goin karamelizatzen hasi behar dugu. Orduan goin botako jot, estilla, soja eta salda, eta hemen utziko ditugu murrizten. Eta hain behar dugu bakitare arroza salteatu, gurinetan frutu lehorrak, limoi pixkatekin, eta arroza salteatuta. Beitu, gauza atingo dugu, hemen dikan, Bale. ateako jazu birrindura, eta zuko pixkate bai. Birrindurak izu azaletik anatabiak ez mol. Eta orduan, emango izu hause. Ados. Ados, eta zuk harrapatzen jun, baina hau une oro biratzen jun behartzea, bale? Txuila ez harrapatzeko, bakarrikan orilla nahi dugu. Bale, oza, zaila jarriko idazela. Beitu, batzuko laitego, hau moitu. Nik hau geldikan usten dut hemen, eta honekin juten naiz, berak aiten. Eta biratzen juten naiz. Buelta bat, eta biratu. Buelta bat, eta biratu. Eta hola juten naiz, dana harrapatzen, bale? Bale, saiatuko naiz, bale? Zure kontu, ni frutu lehorra boire golpe txiki bat emango joet, gurinetan salteatuko ditugu, eta gero ingo deuna da, ja arroza bota, limoia, eta golpetxo batian, segituan indadakau. Bueno, murtziarra zehala, murtzian ze, jute altzea askotan geho, bueltan area, oia, hemen gelditu zein gura botata, ose. Ai, ama, eskain urrun dagonez, gustatuko leitzaeke gehiago jutea, baina oso urrun dago, beraz, noa aldetenean. Behintzat urtean bitan, baina, bueno... Gabonetan egon zean, edo zer? Ez, bueno, a ber, azken momentuan bieguneko bidei batean, baina ez, ezan nire plana, esan nahet. Baina juntzinean alegia, ez da? Bai. Familiko norbait bizida hemen, o danagan bizidia, edo zer? Ez, mundu guztia bizia, hemendikan kanpo, egia da nire izpa bizia la Granadan, baina familia guztia akate Lorkan, Lorka da Murtziako herri bat, oza, ni berez Lorkakoa naiz ez naiz iri... Behaiek bai etorriko dia bizita, moain zuri ordun, ez da? Bai, bai. Hemen sardote irata txot pixkatitea, ose. Oida, leizte ertokatuko zaie, espero dut, bai. Vale. Eta hemen esaten du penintxulako baratzakan daudela, ez da? Familiak bai baratzetan daula iten du lana, edo ez? Bai, a ber, penintxulakoa edo Europakoa, ia, Bai, guantxe esan dezu egia, Bai, etxean bai, bakabu baratza txiki bat, guretzako da, esan nahi, ez egu saltzen, ez da, guk ez gara bizitzen hortaz, dakagu olioa, tomatea, olibondoak eta dazkazu orduan, Bai, familiako ematen du, guretzako, esan nahi, laugea etxian, osake guretzako bai ematen dula. Ze ona. Bai, eta gero ba hori, tomateak, laranja, mandarina, kalabaza, pepinoak, holakorik. Faltan botatzen dezu produktore guztia, bueno, iristen dia, azkenian alde batetik o bestetik, Bai, baina txekua bezalakoa ez da. Hori da, bereziki tomateak, nima hemen, Euskal Herrian, tomate hona daudela, baina bueno. Baina sasoi motxa da, gau motxea. Eta ez bai, botatzen trampa pixkat. Hori da. Bildiun, botritis, mekatziz lamar. Hori da. Hemen zetasun handila da, gau tomatia azteko eta, Bai, eta iasan gehien botatzen dutena da, kalera ateratzea, ez? Nire txiko plazetara ateratzea, eta bertatikan hartzea laranja, mandarina, ez da berdina. Edo egote handika... Txintxilika den frutua gartzia, baina gauza hori hori da, udare bat, udaran kriston beroa egiten dunean, eta jute arbolara hartzea. Eta mardula bere puntxuan, ez da? Ez que ez hau kolororik, egia esan. Bueno, eta, orduan, hori da gehiena faltan botatzen desuna, ose, jendia, ose, giruare, bai, ez dut beruo, zeatela, ez da? Kalian eta, ose. Bai, a ber, beroa bere baitan, ez bater faltan botatzen, ez bater gustatzen. Baina jende beroa, bai, hemen otzegia gea? Ezakit esaten zer nahiago deten. Ja, igual nahi oso hemen bero gilak igual, jendia. Bai, egia esan, nire lagun minak kriston falta botatzen diot, evidentemente, baina... Ez pentsa faltan botatzen detela gauza asko agian, hola, kontzeptu ezala, bai botatzen detelan falta terrazeoa, arratsaldean, egotea terraza batean, eskerrak, etxean frantzira gunbezitzea, ez da? Ui, ze gaizki. Baina, niri gustatzen zait terrazeo hau da, taberna berberan ratu guztia. Hemen eramaten da gehiago poteba dela ibiltzea. Ja, eta engaina terraza batean aurrena tragito bat, pintxito batekin. Gero bestia, burrengo pintxitokin. Bestia, bestiakin, ez da? Ez que ez da berdina. Eta hemen pintxua patu inbiar, ez da? Hori da, eta hemen garestia dia, Garestia dia gaina, bai. Haiekin konparatuta, bai. Bai, eta gero, botatzen de falta baitare...
Nola esango, baina lasaitasun batekin bizi dia gauza batzuk. Ja, hemen estres gehiago dakau, ez da? Mateu, dana ordua ibeira, beti orduan... Bai, okerrena da, ni hola naizena, baina zure ingurua ala denean, ala bihurtzen zea, baina zure ingurua lasaia denean, naiz eta zurduri izan, pixkat... Lasaitute izue. Hori da, orduan, bai. Bai, egia esan hori pixkat ikasi miarra, beti bueltaka eta presaka eta ordua ibeira, eta... Bai, eta berandu goaz, eta ezakize, eta orain busa, eta ezakize, bai. Ai, ama, ze hori listo? Bai, ezakit, gehiago behar dezu, ongi egin deten... Oso ondo indezu, hau behitu nola idean, guain ikutsi berdeuna dago hemen bai, salda guztia eta ondo murrizten, dena ondo karamelizatzeko, hemen falta zeguna da behitu, ez gaina txorrito botako jot, gehiagik gabe, arrast, ai, ama, krematu dugu guain saltza hori bai, eharra itxura, eta hemen, guain, bota berdeuna da, arroza eta salteatzen, hasi. Ez dakit dana botako joten, ez dana igual gehiagik izango ala, inden guztia, honekin nahikoa izangoa. Nazu horri vuelta eta vuelta eman. Vale, ni perezila pixka pikatuko eta nahi kolore pixka temateko. Vale. Ondo, bueno, eta jaki aldetikan adiesan prestatutako zein dia errezeta tipikoa, ez dakit, igandian, familiakin, edo... Familiakin normalean arroza jaten da, ez? Arroza jaten da. Karo, Valentzia ondoan gaude, beraz, arrozaren kultura nahiko etxekoa da, guretzako ere, bai. Dena den, nik gehien faltan botatzen detena da amonaren untxia. Bai? Eske ederra prestatzen zuen eta odolkia. Nola saltxan edo nola prestatzen edo? Prejituta, alioli batekin edo... Ez hori da baratxuriekin, oza, baratxuri erara suposatzen dut esango dela. Oza, batzukin prejituta, alajillo esatean, ez da? Bai, hori da. Eta... Hau boteko jo ja limoia honeare bai, Vale. Ikutu amateko. Osongi. Hori botatzen dezu faltan. Bai, hori eta odolkia. Odolkia etxekoa egiten zan. Eta oso desberdina da hemengo odolkiana, barazkean ze arrozakin dijoa o zerrekin dijoa? Eskean, bueno, etxean ez genuen egiten triparekin. Zan deitzen zaio masa morcilla, no abitesan. Eta da tipulakin eta odola. Eta monak egiten zuen supergoxo egia zan. Eta gero amaren partetik falta motatzen dut bereziki bizkotxoak. Bai. Eta pasta. Ezakit zergatik, amak daka ezakit zer, eta ezberdina egiten du. Ni saiatu naiz, mila aldiz bere errezeta jarraitzen. Eta ze pasta mota egiten du, baina ze makarroiak, espagetiak, ofide makarroia eta da tontakeri bat, da makarroia egozitu, eta gero sartei batean gurina gota, eta makarroiak gehi gazta. Ya está, baina, ezakit egiten die. Aman ikutua, hori da. Hori azkenian. Nik uste hori gaina saboreko hiek sartzen zaizkigu hemen palada eren, da amonak ematen dioen maitasuna eta ematen dioen denbora, eta azkenian denbora hiek eta ez ditugu igual... Bai, eta maitasuna nik uste. Eta gero, orburuak bertan ere bai oso osoa daude. Bai, hori adinakin ikasi, txikitan orburu asko ez nituen jaten, baina orain bai. Garratzekiak irutzen zizun nola, eta orain, buf, bai. Bueno, hemen behitu, pereziliare botako jo. Bale. Arroza eman lau vuelta. Arroza ja listo dakau, itxalingoet. Hau pixkat, haure puntxu-puntxuan dao. Arbi hau falta zaiona da pixkat, aragonea pasakoet, hemen emango jote urra. Eta hoi, ja, aidia karamentzaten, hoi, minutua gertzen zaie. Eta, botako tena da perezile haure, hemen da ona, betu honea. Vale, dena ondo aprobetxatzearen. Vale. Zuak itxaliko ditut. Vale. Eta banoa plateraratzea. Oso ondo. Orduan launak eta hori pixka bai botatzen zu faltan, ez da? Baina hemen launak ingo zen ditun, ez da? Bai, a ber, ni hemen oso gustora nago, ez nahi zueltatuko, hori argi daka. Ez, Baina, bueno, bakoitza daka bere momentuak ere, bai. Lurraldeak asko tiratzen du. Budi gabe. Zuek hori oso gilakizu ere, bai. Gudakiu soberan. Bai, eta bueno, azkenean zure laguna eta zure bizitza guztia bertan dago. Zu ateratzen zarenean leku batetikan, ja inoiz ezera izango bertakoa berriro, bizitza jarraitzen dulako eta zu ezaude eta galtzen dezu... Hori nola gertatzean, Kanpo agutezea eta ja kanpotarrazea. Eta gero ja etxe voltatzezea eta ez zaude etxien. Gaina
Bakoitza bere ibilbidea iteu, bere Bai. lagun berri egiteitu, batzu ume egiteitu, bestiak ez dakize. Bai, hori da, eta gero gainera, zauden lekuan, pues ez da ez dare zure lekua erabat, ze azkenian... Gaur, etxian kanpotarra eta kanpoan etxikua eta Hori da. bekatxiz lamar, ez da? Hori da. Gian okerrena netzako. Egotea aurratu guztia neurtzen, nongoan aizen, nun nagon, eta norekin nagon, bai. Bueno, launak, hemen berbain dain, eta, bueno, jendia animatu hemen, Bai, Zozoak beldeari podcasta ikusteko, ez da? hori da, YouTubeen dakazute. YouTubeen dakazuela eskeita. Bueno, launak, biharreku hemen izango gea, eta nahi zuena, maazue Laura entzun bakizue, podcasta jarri, Zozoak beldeari. Agur, lagunak. Agur. Kajan jogur. Agur. Jo.